Berri handi bat ekartzen dizuet, salbatzailea jaio da. Joan zaitezte berenera eta anaska batean ume bat oihaletan aurkituko duzue. Ara joan ginenetan zegoen umea, ikuilu batean bere ama Mariaren umea. Orduan, ulertu genuen ume hura potentzarako itxaropena eta guztiontzako bakea eta zuzentasuna ekartzeko etorri zela, eta denok anaiaren munduan bizitzen ikasteko. Zein erratuta gauden gizartea? Ez dut ulertzen mundua segatik dagoen horrela. Arrazoi duzu, guk ere ez dugu ulertzen, baina Gabonak ospatzea, Jesusi gure bihotzean lekua ustea izan behar da, eta hobeak izango gara. Jesusen jaiotzak gure bihotzeko begiak zabal izan gustatuko litzaidake, eta horrela justizia, bake eta mentasun gehiago eduko dituzte.
2000 urte Jesus jaio zela, eta ez dute oraindik Gabonetako mezua ulertu. Bani bertan nengoen Jesus jaio zenean, eta badakizue, han ez zegoen ez dirurik, ez jostailurik, ez gozokirik. Bai, ez zegoen orduan. Guk kontatuko dizuegu. Aingeruek berrian nazigutenean angeuden eta beren izeneko gure herri osoan nartatea zaintzen gerenean aingeru batzuk agertu ziren, eta zera esan zen. Neu nintzen angerura eta hau esan nizuen. Berri handi bat ekartzen dizue, salbatzailea jaio da. Joan zaitezte berenera eta anaska batean ume bat oialetan aurkituko duzue. Ara joan ginenetan zegoen umea, ikuilu batean bere amen